Donostia hay un pueblo digno. Prentzak enpresa elitearen interesak defendatzen dituela egiaztatzeko, nahikoa da ekonomia orrialdei begiratua egitea. Ba ote dago lan prekarietateari edo etxe eskuragarriei milioika laguni eragiten dieten arazoi buruzko artikulurik? Ez ba, garrantzitsuakoak dira, antza, kaferako atsedenaldiaren ondorioz galdutako lanorduak, edota etxe bizitzen presioaren jaitziera hipotetiko batek bankari eragingo liokeen kaltea. Bankari gaixoak. Espainiako ABC egunkariaren elgarkeria eta sexismoa gero eta nabariagoa da egunez egun. Emakumezko kantari arrakastatzu batek beste lan bat plazaratu du, baina horrek ez du garrantzirik, eta bai, itxuraz, bularretakorik gabe eta besapetan igiak dituela agertu izana. Kazetaritza ikastea, zertarako eta horretarako. Googleen Koreako Errepublika Demokratiko Popularreko lehendakari Kim Jong-un emaztegai ohia idatziz gero, dozenaka izenburu aurkituko ditugu esanez fusilatu egin zutela, bideo batean dantzan agertu zelako. Bada, ekainean jakindugu ustezku fusilatua gobernuko goi karguduna dela. Dirudienez, Ipar Korea berpiztuen herrialdea da. Aurrekoan, Ameriketako Estatu Batuarekiko negoziatzailea berpiztu zen. Pyongyaneko operan agertu zen, exekutatua izan eta hiru egunetara. Hori bai, prentzea agentziek exekutatu zuten. Nikaraguako errepresioari buruzko albistea argitaratzeko, ez da beharrezkoa alakorik gertatzea. Errepresioa izan baino askoz lehenago kontatzen digu CNN-ek. Venezuelari eta Kubari buruz hainbestetan irakurri dugun aurretiko errepresioa da. Hondurasen ordea, errepresioa gertatu ondoren ere, ez da albiste. Eta albistea bada, istiluak izan direla kontatuko digute. Harrigarria izango litzateke entzutea Shakira Bartzelonan erbesteratuta dagoen Kolombiako kantaria dela, ezta? Bada, Miamin Bolivar Phil Orkestra eratu zuten biolin jotzaileak inoren jasarpenik jasan ez dutenak Amerikako Estatu Batuetan erbesteratutako musikaritzat aurkezten dituzte edabideek. Musikaren politizazioa Kuban ere gertatzen da. Artista Kuban bizi bada eta iraultzaren aldekoa bada, elkarrizketa haren musika lanari buruzkoa izango da, normala den bezala. Aitzitik, musikaria iraultzaren kontrako amorratua bada, ala nola Paquito de Rivera saxo jotzailea, elkarrizketa buruzagi kubatarren indarkeriazko eriotzaren, xenofobiaren, musulmanen kontrako amorruaren eta musika kubatarra Kuban egitea erabaki duten musikarien aurkako iraien apologia bihurtzen da. Irakurri dugu Amerikako Estatu Batuetan fitxatzea erabaki duten beisbol jokalari kubatarrek iesi edo alde egiten dutela. Bitzia. Izan ere, itxuraz iesarazi egiten dien gobernuak hitzarmena lotu zuen joan den abenduan Amerikako Estatu Batuetako beisbol liga handiekin, Kubako kirolariak arazorik gabe kontrata ditzaten Amerikako Estatu Batuetan. Arazoa da Trumpek hitzarmena indargabetu egin zuela. Eta kirolari horiek iparraldean jokatu nahi badute, debekatuta edukiko dute Kuban bizi izatea eta bertan zergak ordaintzea. Hori guztia Amerikar demokraziaren legeei esker. Eta den dena kontatzen digun prentza gardenari esker. Edo ez da ala?